Sei narrazio dira, gorkak esan duen bezala, eta azalea mentzat ez dago, sei narrazioen artean loturanik. Ez dago loturanik. Seiak daude Euskal Herrian kokatuta, Hendaiatik Donostira bitarteko espazio hortan daude kokatuta. Horretatik esango nuke muga oso presente dagoen elementua dela. Ipuin bilduma honetan konstante bat dela ere. Esango nuke baina ez gai bezala hartuta, baizik eta zeharka dagoen elementu bat da muga, inolaz ere gaia. Presente dago, baina paisaia gisa, eta paisaia guztien edo askoren moduan, paisaia honek ere eragin egiten die, personajei, beraien joanetorrietan, beraien egunerokotasunean, beraien erlazionatzeko moduan, baina baita beraien bakarrik egoteko moduan ere, muga horrek eragin egiten die. Eta muga lotzen dut arroztasunarekin, ez da? Dago pixka bat arroztasuna eta egunerokotasun kotidianoenaren arteko talka ipuin hauetan. Muga honek, edo mugak, nun gauden, mugaren zein aldetan gauden, ekarriko du izatea gu edo bestea. Ez? Eta oso tarte espazio, denbora, txikian gerta daitezke aldaketa hauek, ez da? Bere alabasako gara beste izatera, edo gu izatera berriro ere, edo mugaren zeinaldetan gauden aliantzak bilatuko ditugu, mugaren bestaldean badeunde aliantzak inoiz bilatuko ez genituzke horiekin edo gertuko sentituko gara, mugaren bestaldean badeunde sekula ere gertu sentituko ez ginateken horien gandik ere. Zorbar, mugak ere badakar gure nortasun, gure identitatearen, gure izateko maneraren ezaugarri bat dela aldakortasuna, ez alegia. Identitate bat zeina ari da, etengabe mugitzen, aldatzen, zabaltzen, estutzen, eta alde horretik, iruditzen zen muga oso interesgarri zaitekela besteari. Maitasunaren mugak ere, ez beste muga bat, maitasunaren mugak ez pixka eta aipamen egin zen izen buruari, zenbat erainokoa izan daiteke maitasuna, ze azalera har dezake, zenbat ahaldu maitasunak, zenbat handi izan daiteke bihotz bat, noiz da momentua dana utzi eta bizitza berri bati ekiteko, noiz da bultzada hori, zerk ekarriko du bultzada hori, ez bestela egitera usartzen ez garen hori egitera eramango gaituen arrazoia eta emozioaren edo arrazoien eta emozioen arteko muga hori ere oso presente dago uste dut hor badaukagula korapilo handi bat eta korapilo horrekin jolasean ere ibili naiz jolasean da borrokan korapilo hori askatzen, baina ez zaila den ez da emozioak eta arrazoiak biak eskutik emanda aurkitzea. Ez da, zer gertatzen zaigu bi horiek arrazoia eta emozioak kontrapausoan da zenean, zer gertatzen da izan nahiko genukena eta garena, edo izan nahiko genukena edo eta izan gaitezkena bat ez dato zenean. Bueno, ez dut kontrasan horiek ere toki handi xamarra, tokia hartzen dutela ikuin bilduma honetan, behintzat bizitzan hartzen dutenaren harinako espazio tokia. Baina paradokikoki, hori da, ipatu nirena, zatitzen dituen, zatitzeko balio duen lerro horrek berak ez aldu balio baita ere untatzeko, betiko untatzeko, bere iztu nahi diren bi komunidade, bi mundu, bi espazio, bi izateko modu horiek ez. Hala, gorrotua bezala ez, gorrotuak balio du, bai, persona bat maite ez duzun hori urruman dentzeko, baina era berean, irakartzen duzu etengabe, ez gorrotuaren bidez, maite ez duzun persona hori, ez da? Orduan, diferente diren, edo diferente nahi diren horiek bere izteko ez ez, zinkuntatzeko ere balio duten ez mugak, uste dut,
muga horietan kontrasan asko, kontrasan asko jar dezaketela abia, eta abia horiei, edo abia barruko arrautz horiei ere erreparatu dira, kontra esan horiei. Zaitu naiz, kontrasan horiei erreparatzen, edo arrautz horiek raskatzen, nola bitzateko, baina nahiko kontuz, antxo politik, inkluso errespetuz esango nuke.